Bueno, nik labeleko sar bat egitek, pensatu dut jaztek normala ekarriko dugula, eta fiskat esateatik nola egiten dugu labelekoa. Labelekoa, esan nahi du, bertako saharrak egin dugula, gainera Goierriko saharrak egin dugu, nahiko preocupaduta ibili ginen, hasiera baten, lehen urtean bakizue Goierri ez genuen izan sahar askoi, eta bueno, ezkenen lortu gendu nahitea. Engen duen, da bere berezikasun ona daude, txispa oso ona daude. Nahi bain bada, gorputz handik ez dauke, nahi guztoko gure etxeko berezikasun bat izaten da, gorputz asko izaten da, kaso honetan ez da da. Zergatik oso fina eta da. Baina, baita txispa askoko saharko da. Aurte sahar asko da ingurutan, Bai. Aurte sahar ez hor nago... Ez, bodegak betzesteko baina nik pensatzen nuen aurrenen, ikusita sastik nola zauden, gu gehonak ikusi, eta geho ibiltzen duten sastik ikusi, eta pensatzen genduen egokiko gendula. Bertan, baina ero egintzen asko, eta edugare sahar asko izan da lurren. Orduan horrek ez du balio, ezkenen ez du balio, kilok eta kilok nundie alperrik, egie da hoi, eta guain oik falta die, egie esan oik falta die. Baina, bueno, nik uste lortuko dugula produktu bat nahiko politia ditea. Bertako saharrera. Bueno, nire sagardo jundan urtekoa da, eta jundan urtean hemen ezan sagar asko. Zeuzer bazan, baina bi kamion erte ikarri nituen frantsesak eta variedade gehiago izateko. Bat ekarrizkio, dare variedade batzuk bi ekarrizkio, ja doble variedade. Saron hasteko eta honen sartu honen zea da, pixkat ez detela izotzen hemengo variedade nola ez da, bueno, ez da hobeizki, jendei gustatzen nahi zaio, kolore pixka gorri edo, sagar oso duetu nahi izan zuen da urtean horrekin ibili ginen. Zean eta ez dakit, esan, gehiago honek esan duena, hotzakin da, egoiakin da, kontrolatzen ditula gaur egunen, gari batean kupela egurrezko kupeletan da. Ezan izaten gaur egunen egurrezkotan, serpentina jartzen die eta hotzain kontrola hotien die. Eta, bueno, anei tokatu zaikun urten borritia. Ekardien sagarrakin dira, eta normalian, nahiko sagarra dugu genien kontrola errazago edo guretzako, baina dago ez zotzen duelako. Hori da, ni behintzat berrien naiz, hobia izotzen ditu egia Frantzikok, ze gauzatazena, ze hemengo nastketa egin lehiken, ze behar duen, ni bandi horrain ez jokatzen pixka. Eta, frantzesak gazti pixka behar dula, eta ez gauzak hain ez pixkat ikasten da gero, nola etortzen da, Frantzitio sagarra batzuta eskeixar etortzen da, ez da kalia horrekin lanekiak ez da erraza, batzuta, eta, orduan nasketa mengo sagarrakin da arreglatzezu, baina ez da ikustunan bezala hartu eta sardo inbar deuta, eozin berzakin da, hor, da, haizea, ustek eta haize izotzen, dauzkizutzen variedade batzuk, da pixkat igualatzea utzi, eta horren urten behartzen zean, oita daitzezu, eta joder, ez nien izotzen da. Sartu da, nahi tokatu zei bintzat, sahar batzukin, gazi bezala eta, joder, behar bakarrik ingia, eta sartu bada ez denentea. Ez da azidon pasatu, eta bada variedade batzuk hemen. Saharra asko geni baina, eukitzen zen landar asko baina orten, alea pixka bada baina txikixea bada. Nik gara jut bi sahardo klase, bat, iezko etxeko saharrak egindako azari ez sahar gutxi izan zen, eta bertako saharrak egindako ekartzeko hori da lote 9 daukartzen hona. Eta bestea ekarri Bretañatik ekarri bat zain duen da Normandiatik iez saharra hemen izan, eta orduan arekin egindako bestea. Eta galiek aldegoa pixkan naztutakoa.
Bertako ezaugarri, hor dauzke, sagardoa da, kolonia honekoa da, argie, txispara edo dago, bizi xamarra. Goierriko sagarra beti, behin euskia bueltatzen hasten da gara bizituitia sagarra. Zerti baina errezile behar problema jutzen. Errezilean sagarra baina errezile bat utxegin nahi proba egin ditut eta horre izaten da martxo ingurun oso gusto honeko erariotea. Baina gero euskia egorra jutean eraien izta izati, galdu ikio gorputze eta txakonin bezala zen fin jartzea eta gero gehatzea oso gorputze. Hoi errezile bakarriko egitxo, goierri asko dago errezile. Gezen proportzion gehiagik dago errezile goierri. Gezagoen puskat aldau da, bilotazioko mariada hori egin da eta pixka konpakinatzea baino goierri errezile gehiagik sortzen zaio goierri errezile. Aitzen baten horrek sagardoa beti pixka bizituitia. Hola, aldanak. Undan orten etzan da, hango gine, kapoko gine egin duen da, hau berriz bertakoa badao, bertako gine egin nahi ditu danak. Ez da jaiako gain ustez, baina gutxioa atertzen, da urri xamarra atertzen. Ustez anan esan da xixo. Bai, alea txiki dago, eta besteti ale txiki dago, eta ebi gutxi egin dugu goierrein lehorte ikarri, pasatu horrek goierreko zahaztia ikaste ikarri. Eta ez di egin aurtengo bakarri, urrun urtengo bebe. Eta udaran zaharrak ikarri sufritzio eta urrun urtako motea preparagoratana hain sekoa duenan, ez da motea preparatzen urrun urtenen zahar gutxi izatea. Horretik zahazti, beterri bada zahazti, urtero ematen duenak, eta nik uste dara, ure nahiko hartu duela udaran. Hemen goierrein hori egutzen duen problemean, lehorra. Goierrein zaharra etatzeko gota, regadioa, zerbait jarri bat dutzea baina. Zaharra zara dagoen prezio ginonik, nahiko garazkia etatzen dira. Problema dosi da. Oain ikarri dena, lote bebe hori, hemengo geure itxiko zaharrak egin da fundan urten, enon asko inezateo, etzan zaharrak eta. Bai, etzateo, bueno, lautra hau tripotxo egin ditut, igual gehitxo, o gutxitxo, dezeitzen duten. Ez, gure sagardoa guk, bigarren urtea deu, merkaturatzen gure sagardoa, eta pixkat ibilbidea ikesten, ez? Noiz enbotelatu, noiz nola egin, variedadek, eta bueno, haitu ginen muestra batzuk hartzen, enbotelatu aurretik upel diferentetik muestra batzuk hartzen, gero etxen geure kata egiten, o geure iritzi nola irtengo zan, da pixkat azkena erabaki egin duen, oain probatuko duen sartu hau, bi upeletatik tire inez, bi upel batean motelatzen, eta bi upelen nasketa dago botila horretan. Eta, ikusiko zuen, eaten duen txinpartea biziko sagardoa dela. Aukeran, Demetrio esan duen bezala gorputz pixkat igual falta zaio. Eta, ez dut esan, baina frantziko sagarrak egin dago gehiena, hemengoa pixkatu bazen, baina gehiena frantziko sagarrak egin. Hemen bertan ez dago sarri. Eta hoxe, beste gabe probatu, eta ze iritzi ematen zuen.